etortearen. Da, gure gaurko invitauk ez daue aurkezpen handirik bir, danok ezautzuz be seguruna, bera Juan Ramon Iriondo, otorrinolaringologue. Da, pixkate beran ibilbide errepasako ero. 1993an medikuntzan lizentziatu zen, Euskal Herriko Unibertsitatean, eta 2006an beran doktoraue ataban medikuntzan, da zehazki biharreman loaldiko apnea hipopnean sindromi dauken pazientik identifikateko metodo bat garatzen izango. Eta beran espezialidadi otorrinolaringologi den, eta urte gexenak emotxuz buruko eta lepoko minbizixin diagnostiko eta tratamendu kirurgikune biharrin. Eta gaur egun galdakanon biharratzen dau, otorrinolaringologisako zerbitzun atalburure, eta buruko eta lepoko onkologisa atalan arduradun be bara. Eta, aipatzearen bebai, espezialidadeko kongresutako ponentzixa, mai inguru eta komunikazio txan be parte hartu izan dago. Beraz, zena gexaua luzatuko eskerrik asko Juan Ramon etortearen, da nahizuni nombre. Azalde, lehenik eta behin eskerrik asko zintzaren hitzak elkartiai, aukeri motearen zuen aurren hauteko, eta bebai, beko zinien. Baina batez be, zeu jentzuli eskerrik asko, ez bakarrik etortearen itzaldi honetan. Bara izuetariko asko, hileroko izorgo honetan ez ozala faltaten. Beti dut ezazen. Eine banin espezialidadi, ikasketak, libre, hau da, ondala, prehistorixan, ondala urte asko. Gure espezialidadi esan ejertzuten, gaur egunin ejertzuten da monu. Orduan danetik etxingen du, belarrexako bera, urrengoko unine zurre, urrengo unen larinji, baina hau aldatzen junte. Ginean orduan, esan daigun, otorrino generalak, generalizak. Gaur egun ez gure espezialidadi, espezialidadi guztik ataletan daz banatute. Eta inga superespezializar. Eta gure espezialidadin daz bat ez be lauata. Otologia, rinologia, laringologia eta buruko eta lepoko onkologia da zirurgia. Amintxe daruz azkenegoko otir urte, eta horretxatxek aukeratu dute gaurko gaxe. Itzaldixak bizati unkikotxuz. Lehenko zatixin, buruko eta lepoko minbizixin. Eta horrez erdi, guk diagnostika enda trataten duzen kantzerra. Eta biaren zatixin, arrunten arana, laringego kantzerra. Batez be, diagnostik eta tratamentu egon dizen aurrerapena. Aurrea jarraitzu baino lehen, osan ere duzan. Gisa erabiliko berbi kantzerra, minbizixe baino, ez beste izatxik. Ere zauetxen gazalao, kantzerra zati, minbizixe zati baino. Ez beste izatxik, orokortasun batzuk, lehenko zatixe. Ontxe momentun, gure gorputzin, milaka eta milaka zeluletan hau xera gertatzen. Zelula batek, banatzen da zelula bat, eta emoten dauz, zelula normala. Noiztin behin, baten batetzen da, okertu, ero konfundiru etxen da. Eta hori pasan da nin, zelulia zen da beran sistema konponketiaz. Ia konpontzen da hori, batzutan lortzen da, baina beste batzutan ez. Eta hori pasaten da nin, etxen dau beran erixotzi programa, autobabez moru, autodefensa moru. Eta etxen dau beran buruaz beste. Hori ditzen gako apoptosis. Hori konfundiran zeluli, ero okerturan zeluli. Ez da nin lortzen, konpontzi. Edo beran buruaz beste etxi kantzer bat dutarik. Eta zer da kantzerra? Kantzerra da zelulen kontrolik gabeko eraldaketi edo askunde bat. Eta kantzer bat gertadadin, zelula bat eraldatu egin. Eraldatu egin zelula bat. Eta eraldaketa hori da denean sortutako mutazioik genetikun ondorixo bat. Olako tumore solido bat garatzeko edo sortzeko era autonomun mutazioi bat baino gehiago izaten da. Eta gaina be, mutazioi aurrea funala zelulak diru eta erasokorra hori izaten di. Analizi estadistiko izaten dabe, edo erakusten dabe, olako tumore solido bat sortzeko 5-6 mutazioi izaten dira. Garro egun be baki hau, kantzerra ez dela gaixotasun bakarra. 150 kantzer mota baino gexaraz. Oso terregun dira. Beraz, ez da gaixotasun bakarra. Ezik eta ezaugarri berat duten
multzo bat, ez da, gaixotasun multzo bat. Oinarri genetiko ukiarren, kanpoko faktore batzu sortzen dauzenak honen mutazioik, eta danotak dauzenak burun, baina gero ikusiko duzen. Niri honek irudixak diku impresionatena. Haude, zelula multzo bat bularreko kanzer baten. Eta honek zelula handixak, urdixkak, diz zelula tumoralak, azten duzenak. Eta zelula horiskak, diz zuntzitzen da zen zelulak, edo beran buruaz besten jaben zelulak. Zuntzitzen da zenak, apoptosik. Olako tumore bat alixateko ikusi, eskaner bat, ekografi bat, edo mamografi baten bidez, sentimetro erdi baino handixago izan gerde. Eta alixateko ukitu, norberak edo palpateko, sentimetro bat baino handixago izan gerde. Eta hori suponioten dau, horrelako milioi eta milioi zelulak. Zoritxarrez, kantzerrak, nahiko genuken baino kasu esabatan, murfila egie kunpioten da kantzerra. Eta unerin ikusten duen argitxasuna matxueran, ez da egiten, da aurrez datorren trena. Zelula tumoralak dakarri almena sistema linfatikure edo odol sistema pasateko. Eta horren bitxartez bidaiatzeko beste organo batzuta, implantaan eta kanzer baresa sortu. Fenomeno hori ditzen dago, jakin gozko askorek, metastazizak. Eta metastazizak gertatzen dizenin, kaso gitxitan osatu lehike. Igual, bakarra baino bara, igual osatu gara. Baina, kaso gitxinetan, jazin dugu, osatu dugu, gaixotasunek. Orduan, kanzeran ikortasunek dator batez be, metastazizak gatsi. Eta metastazizan arazure, mekanismo ez daki hauen ondo zelan dan, baina batez be, tumore txikixeran bitxartin, zelulak ahalmenak arrela hoxen viajeazteko odol sistema bitxartez, edo sistema linfatiko bitxartez. Adibidez, diagnostikaten dagoenin kanzer bat, ero zein bekuku, ero bularreku, ero koloneku, ero faringeku, barintuzta, etxen dugu ploak ez da, eta etxen dugu eskaner bat, ero gaur honin petak, etzinakona, jakitxeko noartenan zabaldute kanzerra. Da jakitxeko ia metastaziza para zen. Gero bat, tratamentu bat epintxeko. Da kasu gixenetan ikusten dugu, bera kanzerra da bakari. Ez da la metastazi. Horren txeko tratamentu jarri. Kimio, radio, zirukixi, dana dela. Zaten edo I. Ikusteko geura, ia mugitzen dizen, esparaz paralizata, ze paralizata baraz. Zosan edo zan, eta batez bekusteko ahosko egin gerrazien. Eta behar, hau xeratu morra. Diogu eskaner bat, anondoru, irugarren urtea, metastaziza. Ze pasa izan da? Irurte harinagoa, hor zelulak urten dagoa zen, eran lekutik eta zitxoa zen da. Medikuk, dakau utxura txarra, eta da, gaixotasuna izena moteko asko betxen dugu inizial laburpena. Adibidez, IAM, infarto agudo miocardio, edo IRC, insuficiencia renal crónica, ARFA, arritmia cardíaca por fibrilación auricular, holan mila. Eta HNC, zela HNC, zer demontera, bueno, txarraua, ze inglesez da, HNC. Ara, hip and neck cancer, buruko eta lepoko kanzerra eromizixe. Hau da eragin ebizta mundu globalizatune eragin eta hause bitzen dugu HNC ero HNC bitzen dugu gure historixetan eta idazten dugu lehena paperin eta on ordena hori. Eta ze kanzer dionen, batzuti neko harrarritxuk, dena zan dira. Sudurrobiku, zinutaku, iztugurinetaku, baina beste batzuk arruntau bani. Ahoku, faringeku eta batez be laringeku. Laringeko kanzerra da gure eremu kanzerik eta arruntena. Ontxe galdetu ezkio, 10 launei. Esateko, 3 kanzer mota, segurunaz, espara, igual, xixane oso uretik, amexako baten batero, iok ez leukera esango buruko eta lepoko kanzera. Esango leuke, koloneku, ero bularreku. Eta normalara, ez da arruntenetan, da 6. arruntena. Normala hor txatxa. Gexia moten da gizionezkutan, eta
aurkezten den bataz besteko adine 75 urte bueltan esaten du. Baina dauke ezaugarri oso importante bat, eta dauke hilkortasun tasa oso handixe. Diagnostikatako 5 pertsonetatik 2 lehenengo 5 urtin hiletxen. Eta gu, zer inzidentzia tasa gau gure hartu. Gure hartu da gau, bigarren inzidentzia tasa altuena mundutik. Amintxe Euskal Herrian eta Europa erdialde. Dezemat hori zehatz, 18.5 kaso 1.000 personako. Nunke xamoten da, Melanesia, nahi Melanesia ez da guzti mapa. Hor da, 20 kaso 1.000 personako. Esan du, kantzerra taukela oinarri genetiku, baina barazela, kanpoko faktorik eraginik kantzerra sortzen da bena. Eta arguntenata hori, gure aurten pentsat, tabako. Tabaku, honi ditzen gagoek kartzinogenoa. Kanpoko faktoria. Gara tabaku. Tabaku, biriketako minbizi kantzerra sortzaz gain, sortzen dabe bai, hauku, faringeku lari dugu eta gernu mazturik dugu. Eta alkohola. Asko edatik zuzenin sortu leke gibeleko kantzerra, hepatokartzinoma. Baina, bebai, ez kartzinogenoa modu, baina gure demun, gure kantzerretan aktuaten dau kokartzinogenoa modu. Hau da, tabakun laguntzaile modu sortzeko. Azkaneko urtean guzire beste kanpoko eragile oso importante bat, eta gainetik dirua eta kexaren mutunan. Eta eriz, virusa. Baraz virus batzuk lotute kantzerraz. Adibidez, Epstein-Barr viruse da lotute linfomak eta rinofaringo kantzerraz. Hepatitis B viruse, da lotute hepatokartzinomatu. Eta giza papiloma viruse. Giza papiloma virusera lotute bi kantzer motaz. Bat, umetokiko lekoko kantzerraz emakumetan, eta orofaringeko kantzerraz. Orofaringin batez be amigdalan eta minean atzeko partin sortzen da kantzerraz. Orduan, orofaringin bi kantzer mota topa egite. Bat, tabakuk eta alkohola sortutaku eta beste virusa sortutaku. Eta virus hau zelan kutsatzen da? Sexuaren man bidez batez. Olaintzen da konsiderata, gaixotasun bata konsiderata. Estatu batuetan, gaur egun, orofaringeo kantzera, giza papiloma virusa sortutaku, igotzen duz, gero eta gehiago moten di, eta tabaku sortutaku baino, kopuru handixauari. Tabaku sortutaku, gero eta gehiago moten da. Europan ez, Europan alderantziz de hori. Europan, ondion, tabaku sortutaku orofaringeo kantzera, gexara, virusa sortutaku. Hau kasu oso famosu izan zen. Michael Douglas egiban amigdala kantzer bat. Giza papiloma virusuak sortutaku, ezan edatzen. Eta hauxe deklarazio publikoa. Bueno, ondo jungakon, kimioterrari motzen, izan egin dira gazten. Eta olako jentipa bizibilia egin motetzen. Kasue, ondala ez da etxin, 6 urte, ez da nakordatu ondo, behonek Estatu batuetako burukotareko kantzerko kongresun, behonek eman diskursin dugu gara, hor dute erri nozan berbetan, hori buruz, zabatu zanen dugu zezik. Baina oso kaso olako izan. Ekusiko gauz, bideo bi. Batan, bizati anginako kantzerra, anginiro, amigdali, anginire kasotasunera. Amigdala, bakizu ez da, amigdala, anginak entzak izan eta. Bueno, bat eskuman, da ezkerik. Eta batara virusa sortutago kantzerran, eta bestire tabako sortutago. Ze virusa sortutago kantzerrak ez baina erretzen. Eta itxuraz, ez ingo gluke desberdin du, zein sortura bi, zein. Hori jakitzen da bakarrik, biopsixiatzen duguenin, beti eskatzen dugu detekzion de DNA. Aretxin baiztatzen zure hori, zeinek sortura bi zein. Hau xera, haude, kampanik notarno esan duen, ez da? Hau gangaria, hemen hainera eta hau xera. Horako tumore zofitika hau minera, hau ez da gixen, da
hau zera tumor izkumakun, ez da handian dixe be, ez da handian dixe, hola nintxuraz, igual resonantzi ditzen duen da hori izeberran puntu, da barruz, zatixan dixau. Da hori virusa sortutago kantzera. Eta hau besti, eskerreko amintan. Bueno, honek ditzen zau tumore esofitiku vegetantero polifloran tipo guzta, peretxan joan modu. Tumorak esanek ere bai, utzeri. Da beste batzuen esan da, bisan nazti, utzeri, tumorak nahi. Balan ikusitxe, ezin goruke desberdin. Baina, oso importanti, jakitxi, zeinek sorturaren hori kantzerra. Zedakarre desberdintasun oso importante batzu. Bat, tabako sortutako orofaringeo kantzerra, esan dugu modu, joratak itxearreten da jizten du, bataz besteko adine, 25 urtekoetan da, eta edonun lokalizareke, hauan orofaringin, orofaringin izan dut egin da, ez da rexi. Eta laringin dugu. Baina, sexu bidez transmitutako esa papiloma virusa sortzen da ben kantzerra, gerua eta gisa, igoten du, gerua eta gisa igoten da, bataz besteko adine bajotxuara eroi urte, lokalizaren da orofaringin. Eta importantiena, garantzitsuena. Pronostiko obiakarren virusak sortutako kantzerrak tabako sortutako baino. CH, hobeto erantzuten da belako tratamentuak. Erozen tratamentuak, kimio, radio edo zirurgia. Ikusi dugu, eskazen zuten faktori, hori gero ikusiko dugu larin gero. Honek ikusiko gainik pixat zelako, zelan aurkezten dizen kantzerrak gure. Haude, mineko, kantzer bat, ikusten zuen, oso evidenti, Holan ikusitzen, duen esan duguen esaleke, superficiala, baina jakitzen dugu zelakolan tamainu, lehenko ikutu egin da gero eskaner bat ero resonantzi bidez. Da hor jakitzen dugu zelago sakontasunakaren esaleke hause bakarri, eta hori da arazoan dixen, operaten dugu, pentzen dugu, baina onartea jaten bara, bakaso gurixaren da, minuzu gurixatzen da. Gero rekonstruzioek eratzen dugu, bajo, beste asunto bat. Ez nuen definitzen. Hau ez dire, hau zabaiko kantzer bat. Bueno, bai, ikusi zuen, hau xo guzti, handitxu, paradarreku, hau zabaiku. Amintxera kanparingi, hau ginen atzeko parti. Eta hau guzti hau, da espanegu, hau eta horrengo erakusten dut, ikusteko batzutan noarte jaten gazen, zena naten dugu gauza. Hau benetan ikusi den baina, hartxute gatu ditxan, zen, zer edo, bai, epintxena, pasarixan izan bakarri. Eta epintxe banean bedarrak eta hori, eta balantxan etorri zen. Baina, zirukixi eta radioterak ez tratata gero, nik utxukun gatu zen. Guzti zuen, hau kasu ondo guzti. Eta hau horrengo kure, izka berez izera. Hau zen, zen bat, eukana, iztu gurineko 2 zentimetroko tumor bat. Parotidako, txistue sortzen da bene belandun. Eta eukiban 10 zentimetro hori. CH, diagnostikaben funzioile zanela adenoma pleomorfo bat. Adenoma pleomorfora tumore benigno bat, onara. Baina haue ezaguarritasun bat, 100% malignizatzen da. Txarra bihurtzen du. Ixen honek, bilurreukan operateko, zer atzagoen operatzen du, eta nervizioa eta paralizia sortu lege, eta bihurtute ban ez manak izan opera. 10 nio zan, berane 2 zentimetro tumoraz, baina alako baten, buelta baten dipazate ero, hasiakon, azten hasi zen. Da kolpin, hilebixin, hause bihurtu zen. Artu denun, bihurtza barrixe, eta jazan karcinoma X, adenoma pleomorfo lantzen ditzen dago. Maligniza izan, gainetik oso txarra. Bueno, bihurtuko 2 zentimetroko tumorra sortu zen 14 zentimetro kendute gero. Handitxo. Eta hau azkena, hau epintzen dut, batez be, ikusteko askotan diagnostiko ez dela hain evidenti. Ze honetak antzeagotasune aurreko kasuaz. Gau esan gehikolan ikusitxe, parotida bat. Ez, hauge gangiso metastasiko bat. Eta beran tumore sortzaile eroten da normalin. Ero faringin hauan, ero minean atzeko parti. Gau zireze, holako paziente bat etorten asko nien konsulta, zeitzen du. Lehen interrogatoxo bat,
gero azterketa bat, endoskopisukin eta osakin, eta beti eskaner bat, erope bat jakitxeko noartzen sakontzen den tumorra, jakitxeko metazela izatzen, eta gero baiestatzeko biopsia bat hartzen du, eta konfirmatzen du diagnostiku. Ondala 20 urte artero, itxeola bera, honekin proba guztikin, gero konsultetako bakartasunin azten ginen pentsatu. Otorrino modun egon da. Eta azten ginen pentsatu ze tratamiento epini. Lehenengo radioen txikitxute gero opera, ero lehenengo opera eta gero radio emon, ero proba gisa bitxoaz haue baiestatzeko ero beste zoz ere hobeto ikusteko ero zehaztasun gisa bitxeko, detaile gisa bitxeko, zezeman informazio gisa hobeto tratatzen du. Zalantza asko, persona bat entzako. Orduan, undan azkeneko goi urtin, hasi ginen batzen implikataga zen mediku kanzer. Eta zeintzuaz, onkologo mediku, onkologo terapeuti, eta gero zen. Hasi ginen batzen agitxasune emoteko, zituzen hori. Eta bai, lortu gehen duen agitxasune emote. Eta gauza erabaki hori hauak batzen duzen. Baina, buru batek zalantza baduke, hiru zalantza gisa ere bai, edo zalantza barisa, batek zarenak ikusten. Hau gaur egun, geure ospitxaleko buruko eta lepoko lantalde multidisziplinar. Baixakuro batzen da, goxiko sortzitxean azertzeko eta gauzen paziente. Banan ikasten dut, imagin guztien, gote bat edo, eta erabaki xakatzen dut. Etuz zure, gaz, onkologora eta terapeuta, patologa, analizatzen da benak muestre. Zezaren da benak, adenokarzinoa bada, karzinoa bada, sarkoma bada, dana da, linfoma bada. Radiologak, resonantziako espezialisti, geoziru, ateuze, auxiliarra, onkologa, mediku. Eta haren faltari, baina ez zuen duten di, atezi, endokrinologo, nutrizionisti eta gizarte laguntza nibioa dituzen da. Azuetan zen, gure pazienti bakare berezitasun batzu, eta batzutan gainik gurixaren oso bitxarez, ero jornida importanti da zen dira, gauzkan handixeko bitxinarez, jateko eta bar. Eta gainetik, bitxarez batzu, alkoholik izaten di, bakarrik bixiri, gara uxara zuen bitxinarez. Orduan, gizarte laguntza nibioa, askotan, faktor importanti bitxinarez. Ni benetan oso privilegiatu sentitu dena, honen zantalgine artiratzen dixetez. Baina benetan oso onati, baina oso onati da oso esko zabaratzen. Eta ze guzi hauke olako lantalde multidisziplinar batek zintzixiaz, asko, baina asko. Ze tratamentu eta jartzeaz gaina, Ezautzeaz gain zehar gara perion dizen, genozien da tratamentu gira kliniku gamitxe sortzen dizen. Eta zaiakuza kliniku, hau da, ikerketako ideak amendixik bortzen da be. Zema bida errepresatzen da, hau ingo hauek ero, karagero eta resonantzien dirane, ingo hauek ez da izan fazil da, difusio eta lagu, hogeto alixateko guzti, kartira hau infiltrata bara, espara da roxe, zaiak egoten da, hoxe mantu dago martxan bi. Eta guziko urrengo bat emantzen. Horre txetxetak ze guzia bixe, zintzixiaz olako lantalde bat. Epa. Gure pazientik jarraitzen daren zirkuitu, ariatzen daren konsulta, kaso bat esan ditu, ezpetu guztia, ze pazientzia, kaso bat. Edo, trataro guen ja pazienti, radioterapia, erokimio, zeusiaz, eta residiba batakarrena, eskuratzen dugu zenin proba guztik, komitea egiten du. Gaurtxe komitin, aztertzen dugu ondo, da tratamentu bat proponi duten dugu. Tratamentu bitzen duz, proponi, erabaki sakatzen duz, pazientik eta hori behar aldatu dut, asko aldatu dut. Bene, mediku zaren ban, hausin pretazio bera, honez, gukik tratamentu, eta batzutan, tratamentu esan. Zori, erabaki gatxau gara honen. Asko gatxau gara nik, ikasero bere bilbide guztin, asko ezaguarala, erabaki xehartzin. Hauxe gubitxea, hauxe operazio gubitxea edo, hauxe gubitxea, ezati baino, ez du isi hori oso gatxeran da, gatxen ikasten. Bueno, komiten hartzen du erabaki xe, tratamentu proponiutetzo pazientea, gatzen dugu, adosten dugu, zeren adostu txin. Ondo, bero konsultetan jarraitzen dugu kontrolakin, ondo gara, eta osatzen bara, alti. Eta zeo zer gertatzen bara, horre prozesu, minutin,
Desidioa bara, beste arazun bat, buelta komitea. Ari garrixe bara ben, lehenengoko nazioarteko kongresu mundu buruko eta lepoko kantzerei buruz, izan zen 1900 eta 1998. Nezain dut ari garrixe batzuk nezain dut, goi hortu pasari. Bueno, ezain dut ari garrixe ze, ordu arte, honetan, kantzera bagoa zen, baina geri zen bagotxa berean aldetik itxen dugu. Alde batetik onkologu, beste radioterapeutak, beste zirujano, beste patologu. Amintxe hasi ginen berbetan ja gauza batzu batxi. Ordu gazteagoa nintzen, zatixe gazteagoa. Naho nintzen nire postertxuaz, nire komunikazioitxuaz, ilusinoi handixaz. Eta urteri berandu ero, konturatu nintzen, ze garantzitsu izan zen, hau nire lan ibilbidin, baina batez be, onkologisa modernu zutabi, esan dut egun, betzate buruko eta lepo kantzeren, amintxe kongresun jarri xatzen. Amintxe hasi ginen berbetan, lantalde multidisciplinar agatxi, birusa agatxi, teknika kirurgiko barrixa agatxi, rekonstruzioik agatxi. Ze, klaro, kolona eta operatzen nahi baitxan nahi palme bat, baina guri izkigurazin egiten, horien dira dut doba rekonstruzio bat iskate dekomporin. Eta tratamiento alternatibo batzuk larinki tratateko eta eskentzeko lan. Baina hori, biharren partin eguziko. Eskerrik asko. Bueno, biharren zatixe mozaue azieri, eta biharren zatixe, esan dutena, laringeko kantzera. Laringo kantzera, esan duten modunde, arruntena, gure kantzera alde. Eta guzikoz, ze aurreapen egin dizen, bai diagnostikun eta bai tratamentu nazkaneko kurtita. Laringeko kantzeran, sintoma ezaguerixena, importantiena da, ahotsan aldaketi, disfonia. Entzungo, berotxua olako hauz batzu, baina ere entzungo, ahots oso eder bat, baina benetako da. Renata Tebaldi, egondanik eta soprano liriko espirito honenetak guztirixen. Eta kantaten, Jani Eskiki operako aria bat, Omio Babino Karo. Askoren, izatuko zure hau. Eskor. Bueno, hau duzu bizi izan zen. Larota bi urtea zen dute. Baina, opera konponioan kompositori gazteagoa izan zen. Eta igual, Jani Eskiki, ez da esan hori, igual, ez da beran opera esan honena. Baina esaten botzuen, kompositore bardinera da, Tosca, da Bohemero, Madame Butterfly, konponioana, izatuko zure. Giacomo Puccini. Eguzte zuen, dauke ziarrok izkun. Oso rezak izan. Eta Jani Eskiki operi, izan zen beran, azkan opera osu. Eta ondona esaten, opera osu. Zer beran azkaneko operi izan zen Turandot. Baina Turandot konponiten egoala, hasi zen, Euskareko minez hori, laringeko kantzer bat diagnostikatzen. Eta amatxo horretik hile izan. Zoizonez, nezun dorma favorzu, pagorotik gainen du kantaten bana, komponite da. Mila bederatziren de Otalauan, Turandot komponiten egoala, hasi zen Estareko minaz, eta ahozan aldaketak. Ordu neguanik eta otorrino honenak ikusi ban, Gradenigo lan izan txiko. Eta diagnostikatzen laringeko kantzero. Itxolari xineguanetik izona, trakeotomi bat ere izan zen. Ordu zazoin izan trata dezan radioterapixia. Eta ordu neguanik eta radioterapeuta horinean agotatu. Belgika, Ledukzean. Ledukzean eskutan, aia zanin, Ledukzean esan ban, hori frasikario lantzen. Zonek Ronaldo eta gaur zin, ordu zazoin zin, importante. Esan ban, Puccini sortira. Zeukan, beran, araberako kantzer txiki bat. Epinitzen koiar bat, radioterapixiaz, ez dago zeguzik gaur eguneko radioterapixik eta dungo radioterapixik, eta hain laban zilika. Mila bederatziren Otalauko azarun, ezatzen Ledukzei haringa baten uteko Puccini txaturala. Topaban gizona, Bartiston hemorragixiaz, Godol jarixuaz, eta Puccini bertan geratuz. 26 urteaz hil.
Baina, egun horretan ezan izan ikapo bakarra. Beduz gizaku kotxin izule, beran etxea, beran buntazinoekin, beran disgustuaz da hori, personak atrapaban da egin. Hemen etxizte bat zartin duz. Beran biziraupen estadistikazko bajaz izan zen egunin. Ze gaixotasun bakaraz personaz bizi. Bueno, honen bari izan da pixkat zarren egoteko gasaeta. Laringia hausera, tubo bat, minean atzeko partin azten da. Eta hausera mine, hau epiglotize, eta hori zen da, iruzatitxan banatzen da laringia. Supraglotiz, glotiz, hoxeraz hauz kordak, eta subglotize. Kutsinik eukan, idatzitxe bertuzan modu iruzek, amintxe tumorra, tumor supraglotiko bat. Bueno, nahi kutsik itxu. Gaur hemen hori konpuntu izango zen, seguruei, operazioi batea zen bidez, ero radioterapia bizkatea zen da seguruna, osatu ingo zen da gainetik, hauza ez bangaldu, baina. Larigeko minbiziaren inzidentzia. Hau, 2001 estatu batuetako ikerketa baten, naturo baten, hau xedatu, olantxe, agertu zen, eta Eta zidatzi eusko etxezo ze bai, inglesa zidatzi estatu batuetan, eskate, impactantia da. Eta esatean, Euskal Herrian eukanela, inzientzia tasa altunetako mundun espazan altuena. 20 kaso 1.000 personako. Gaur egun hori, 2000 batetik eta ona, bajatara, zehozen. Da onda, 18, 19 kaso 1.000 personako hortxe huetan. Da gure hartik gizien demuten da, Bizkaixan. Bizkaixan izan da, laringo kantzerra, urte batzutan, inzientzia tasa altuenak irabena mundu. Otiru. Otabi, otiru. Baina zelan Euskal Herrian, bajainian, inzientzisi, Bizkaixan beba, bajain. Eta gaur egunde, 20.6 ixe otabateko. O momentun ez da altuena, altuenetako bai. Zeraz, eskualde batzu, Bulgaria, Moldavia eta Brasilen, hau baino zeo zer altutxueran. Baina guke inzientzisa maino, eta zi, altuako. Eta Bizkaixan barru, nun emoten da gexen, Bilboaldi eta Ezkerraldi. Eta bitxien barrualdi eta Uribe. Eta gugaz, bitxera bera, 17 kaso egunileko. Hemen lehak iran izan, bitxera bera. Eta leheko guziko, ze aurreapen egon gizen diagnostiko. Diagnostiko metodutan. Baina aurreapena jakitxeko bizkat aurrekasa jakin dir. Hemen otorin dena bakarra, aurrekasa jakin dir bizkat. Eta leheko persone lorpixan bana laringi guzti izan zen Manuel García. Manuel García esan mediku bez eta otorinu bezan kantuko irakasle bat. Eta horrek inkitu den handisa bat. Nahi ban ikusi zelako zina oskorda. Eta asma ban oso gauza zintu, zer berde guzteko, espilotxo bat. Hoxe espilotxo ez eta lorpixan ban, euskixan argitxasunaz, espilotxoaz beran ahoskordak ikusten. Da gaur egun, itxera bera olantxen ditzen da. Eta ikusten dugu, hauxe espilotxo ez da izartute, hau minera, eta, epiglotuz eta hori txeke puntuetxo zut bat. Ahoskor da. Ez da hain dira. Ikusiko hori baino dira. Gaur egun, gitxi biltzen dugu, hau espilotxoa. Ezate batako egin biltzen. Zehatxik, hauxe dut izan da, onda bat omar urte. Nasofibroskopiso malgu. Gastroskopisit egiten izan, etxegun dugu. Ez du hau ala, Gaur egun gainare, nasofibroskopisutak kanal bat, biopsisia hartzeko, eramangarri xati, pantali, bidugen geike, argazesa gata eke, eta lantxen etxen da oso finera. Askotan anesteziatik ez da berixatu, zartzen da zurretik, eta lortzen dugu ez guzti laringia hausera epiglotize, da mintxeraz, agoskor. Eguzteko zehatxe gazen berbeta. Pasate paralea guzti egin. Hau. Eguzteko kaso bi, zelan eguzten dizen, fibroskopisoneaz, ahoskordak eta kantzera. Hemen egitzen dau, larigeko minbiziko iztiarra, T1, T2, zer nahi dauzan honetik. Zailkatzeko tumorrak, egitzen da klasifikazio bat, TNN. Eta T adierazten dau tumoran tamaino. Dara batetik lauro, txikitzik handine. Bat eta bi tumore txikisa, iztiarra. Eta 3 eta 4 jariz tumore aurreratu, handixe. Da, horretzen arabera, ez da bastan barren nintratak, tumore txikixe eta tumore handixe. Osa diferenti dugu gabe. Eta zelan eguzten da fibroskopisuaz, ahoskordako tumore bat.
Tema, bueno. Haude, epiglotise, da hori txetia oskorda. Zabalita zenin, da arnazia hartzen. Eta elkartzen dizein oskordak, honetxe bisa. Hori trakei, honetxe bisa. Da berbetan, da esaten E edo I. Ekusteko geu, ia mugitzen dizen, ez paralizata, ze paralizata baraz, zozen edo zen, bisa. Eta batez be guzteko ahoskordi vibrazio. Eta behar, hau xeratu morra. Haude, eskerreko ahoskordi. Hauxe, oso txikixera. Oso txikixera. Eurelik erik eta txikixenetan. Eta beste, normala, da hau, eskumako ahoskordi, normala. Hau nekundu. Hau bestire, handitxua. Hemen ikusi gero prozedura guzti zen ditxen. Zuret izartzen dugu dugu, eta, mokutu dena guztetan. Kendu. Haude, kabuni. Atzeko parti. Da, putela bajaten, haude, kampanikin atzeko parti, da, hauxera da nige guzti. Hauxera da. Eta hori txikiz, ahoskorra. Da hori trakei. Claro, du bat hauke barru. Pixka moresten txenda, guri bitxenda. Eta hemen, ikusten dugu, tumore bat, zehose handitxua. Handitxua. Hemen, hau zen amakarri. Hemen da, ahoskorra guzti. Eta gainetik, da zabaldute, goiko partea, beti hariten egitezak, eta mezanak eta itazatuko gaitu izan. Hobeto bertzeko, hori txeaz gatukoa, da geixa zabaldute. Orduan, konsideratzen dugu, hau, txikisa gara ez, hau baino. Haude, T-bi. Gurengo, honetik ja, tumore aurrean, tumore handixa. Ez da guztien. Haude, T-iru, handixa hau, ekuzezue. Alderdi baia paratara, hau mobiu ez da etxen, eta da zela tumorra, hau ja zatixa handixa hau. Ja, leko ipestauke arnazteko. Olako jentik, arazo gubitzen dagoen, zihartzeko, eta askotan, tratamentu epini bitxartin, terapixetan ala, traketomixin birixaten dugu, arnazi hartu alixateko. Eta ez da motut, neko tumore handixera. Eta hau ez dire, T-lau. Handixa hau handio. Hamida laringi. Hau azten da, algerdi baten, bolti motetza, erdixi pasaren da, eta beste parte bat. Ekuzezue, txistute dana akumulaten gara. Ja, arnazik ez, eta tragabezin dugu nion dugu. Arazo potentio bat. Gainetik, eskarra baten, honen ezkan erdin, ekusten da, zelan tumorak ez bakarrik barne, kanpoa duten izan dago da. Eta, ibarritu dago bai, kartila hau, ikusten dugu egin duzukar, muskulu bai, da bazutan azalabe. Bazuen izan dugu. Operazio izan, potentetxo. Horrego pauzu izan zen, horrego tramantulu gero, urten bana, paratu gura, horrela pena izan zen, endoskopiso zurrunen. Guzezu, autobototua da, orduan ba, irudixape, handisa horretuko. Baina, importanti izan zen, estroboskopizin. Eta zer da estroboskopizin? Estroboskopizinen, endoskopizak bizatzen duen argi errepikor bat, eta horrez lortzen du kamara lentan ikusti ahoskorda. Eta ez dugu ikusten bakarrik zelan elkartzen dizen. Ikusten dugu bai, eudan vibrazio, mukozen uine ikusten dugu. Eta zehatxito importanti, lehenengoko zaugarrixe kanzer guztiak ere, horixe vibrazio galdu ditzen dara, esplorazioen. Hori xolau detektateko tumore txiki. Hori zehatxito importanti. Bueno, esan dugu, kartzen datugu, eta hauxera hau arnaziatzen dugu, eta hau, berbatzen dugu hori, elkartutzen dugu. Esaten zaukazitei, E edo I esaten dugu. Eta alantxe ditzen dugu. Estroskopizire, esate bateako, dibugo zari mauzen entzen da, zelan pasen da, eta movimientu ikusten da dibugune. Hola guztiz. Egen zartuko ez, zetropia da dibugo da hori, zetxate fanagozu. Baina oso zimple, alantxe ditzen dugu. Esatu dugu, estroskopizik, da hori txegu zikora, zelan ahoskordak vibratu dugu. Ekusi zuen, ez. Ez oso ekusi, zor isezte ekusi. Baina, amen ba. Amen oso ondo kusiko zuen. Amen ja, oso imaginan dixera. Eta alantxen ikusten da.
Eta pantailan, nani, hauxe ikusten. Ja, claro. Hemen bai ez? Bueno, aparte, elkartu ahoskorra berbatzeko, guztu zuen zelan, itxen daben, algo ixen movimiento, ezta? Bueno, tumore oso txikixerani hori desagertu itxen da. Eta hori txen dago benefiziak gazku, estroskopixi. Anatomio eskaten duzuko, jakarrakazen. Haude, diglotiz esan dagoena, ahoskorda kartioizak, eta haude, esofagun zarreri. Gure, jaten duguena eta eratun duguena, hortixo duten da. Eta zen pasaren da tragaten duguenik, epiglotizak babestu itxen dau laringi, tapakin bolun itxen dau, eta bideratzen dau, beran lekure jaten duten ase. Hori zanik pasaten, tragia duten eta esturkazten ga. Ondaro zen duguena, kontrapostarri duten. Bueno, honek hauskordatik, lehen izan salud eta normala, dauke, hau zer errauke. Eta gainera jakin gehiago, ze intensidadiak arren, minuta mazortzin zilixo, eta ze frekuentzixetan dan. Osea, zatuko detaietaren ze importantzia gara horre, baina eran importantzixea. Honetik hauskorda, normal. Ikusiko bi, estroboskopixabi, ez izena normala. Ez di kantzerrat, baina ikusteko zelan tumori, benigura, mekasun, dan lekun, horrek lekun, hori. Hauskordin zatixak ez daula vibraten. Ez da guztipai, baina hori zatixak ez. Eta ari, amantxa. Entzun goza, Oso ze jarrarura, guztien da, Hau zuztezar. Hau zate bat. Hau zate bat. Ikustu honek, zorik ez da vibratu. Honek bai, baina honek ez. Autogole benik ere baina kantzeretan barren da zaten. Kiste bat da. Nire lankidu. Horrek usten dizen, horrek erraxatxu. Hau trakei. Trakei, horkixuta dutuna, trakei. Eta hau besti? Estroboskopixi, Iora trego politxea esaten zer dan hau da, danik eta patologi arrunten alarik. Irakasle askolan. Nodulu kaiuti, ahotza, abuzua zesortzen dizena. Eta barriro ekinik gorot, ia, noduluti, ia bosa zedizten atzuen. Zuen, zarazen. Zea boz da hori. Ume bata. Nodulu karguntatik. Berrezetzan, kantantitan, eta umetan zezanik ez. Umean skoleta garen nodulu. Umeek jolazten da zeninde, txirixoka asko nazen. Eta asko kopitzen da garen. Bueno, hau izan zen estroboskopixi. Baina, azkaneko gozturtin, hau xetorri. Narro ben image. Hau gehiago azkaneko lagurtin edo... Azkaneko lagurtin. Zene gau zaren, Hane bine, zego itxege banda estuko irudiz. Hau isa ez dugu. Teniki, irudiza lotzeko da bardinen. Etxen dugu, endoskopixo baten bidez. Ero zurrune, ero malugu, bardinotza. Aldatzen denara, da erabiltzen duen argixe. Aurreko teknika bizetan erbiro argi zurixe. Argi zurixera da. Eta argin zurixak dauke longitude onda. Handixe. Espektro handiko argixe da. Bidea, zelan da, uin luzeko argixe da. Hau, NBI da uin estuko, longitude onda txikiko argixe ditzen da. Eta zer pasatzen da horreaz argixeaz? Eunak
tejidu. Absoluten da bela hori argixe era diferentin tejidu, ero eun normala esan, ero eun tumorala esan. Zehatxi, eun tumorala dakarrelako baskularizazio handixe. Kapilarazko, kapilarrak sanak eta bena, sanak eta artesa. Eta hau argixe, tumorala lekun, era batea absorbuten da horri zehatxi. Akusten dugu kolore diferenti. Eta honek zertako balizu izan dago. Pasan urtin, hau artikulu urten ban, leku potenti, eta galdera bat etxe ban. Ia lortu berekin, diagnostiko goiztiarra etxi teknika honenaz. Ondorixo esan izan ainak ixe, baina bai, ataren argi, balixo izan manela jakitxeko nun hartu biozizien. Ze, ahoskordan, leko baten hartu, ero bestin hartu, aldatu irik ez gauza. Zer, ukizeike, dana kantzera izanak, itxuri ukiaren, leko baten ukizeike, mazuen displazia bat. Da bestin karzinoma izut bat, da bestin karzinoma inazio bat. Dana ahoskorda bat du. Eta honek, etxen dago ixe, ez dago berizten, baina ixe beriztu etxen dago. Eta, ejemplo bat ez dugu. Hau de paziente bat, etorri zena lehenko bidar, entzuten da. Etorri zena konsulta, endaukan hauza aldatute. Eta estroboskopixan ikusten ez bala bibraten ahoskorda batek. Orduan orzo zer da. Baina zeukan itxura txartxarra. Inundik inoak, ontsi guzko orzo itxura gura. Eta hartuakon biopsia bat. Eta biopsia imon bat negatibo. Holan ikusten da hori, baina gure susmuranin negatibo egonarren orzo zer da. Barriro juten gara, da biopsia hartzen du. Hartu enixan du 10 biopsia persona batek. 10, eta susmoaz badaz, besti, bate positibo gara. Eta, azken ontsatzen. Bueno, hartu duen biopsia eta negatibo egon da. Orduan hilebetea, jarraitxu txedoan ahotza bizkate olako izaten, diarien kirofan ere, baina hausi gontzau. NBI. Eta NBI zer da, hau pazientira ja, kirofanun lotan tubo bat hau ezartute, hautik, MCL ditzen hau, mikrocirurgia laringia, eta ikuste zuen. Honetxetia osko da bisa, bat, zuri-zuri eta besti, bueno, bizkate gorritxu, baina ez da, itxura txartxarreko ez da, amitxartuako lehenko biopsizien da negatibo mamu. Argixe aldatu gora kolori, aldature. Ego zen botei batei, eta, bueno, gauzatxu batzuk ikusten duz diferentik. Denek zen, horritxasunen, bengoazu, eta zaten dute, amitxartu zen lehenko biopsizien negatibo mamu. Baina, teknika honeaz, NBI-az, diaren biopsizartu dezan, amitxe. Hau, leku diferentile, beste da, hau zurixagoa da olako, hau, marrizkiro, besteko horretatu. Hombre, hemen ez da perisaten nahi mundu, baina bertan, endoskopizu egin bertan, beste gauza guztu. Hor hartu zen biopsisi da positibo mundu, kantzeraz. Azeraztata egin nun eta ondo guztu. Eta honek iba lotzen doben irudisa. Eta zetago barixazku NBI, honek danataz kirofanon hartu, pazientilotan datu, sartzen da, mikroskopizat eta endoskopizu sartzen du. Eta lotzen doben irudisa. Eta behixe guten gazkureki, leko eskazenena, biopsia hartzeko ez, itxura txarrena elkarrenen lekurik. Eta hemen, logiko nesan gure argizu gure da, alin txartzen biopsia ez, hau negatibo gutu, horren gugu loke keratosis bat. Eta horreaz ezin dugu izan tratamentuko egin egin. Zer, ez atantzen da. Hau positibo. Hemen barren gara pasatzen du. Hemen hartuko dugu biopsia, gugu loke keratosis, parakeratosis, akantosis, ematen formula. Eta ezin dut tratamentuko ez da kantzen da. Baina, hemen, bedan azpixan eta hemen, horkan zera da. Eta horretxe da horretxe izazku, honete miki. Eta, hau ondion, naratzeko ondo, ikerketa eta zetxen, eta, bueno, horretxe azganez gau dugu. Eta hori, rezidiba bat, lazerazten dute gero, eta bai, hemen ikusten zurixe, baina hau kolor diferenti hori. Hemen hartute biopsisi negatibo, baina hemen hartute positibo. Bueno, horretxe da hori izan dago eteniko. Eta horretxek izan di, diagnostiku nion dizen aurrerapenak ero batzez behar azkan. Eta azkanen gauzatik ezartukoa. Ze aurrerapenak dizen tratamientu. Baina tratamientu, abitxo, bizkat, zehatxe ditzen duzen gauza. Zehatxe bat ditzen zen kimio, labestien, radio, labestien, zirukixi, labeste bazoa, dana, zirukixi, kimio, eta dizena, eta zizena. Jakin birdo, tumori eskadixu.
eta tumori estadixaten dio, zaitkatzen di, TNN. TNN, ez delako. T, adierazten dago tumoran tamain, nizan duen, batetik lau. N, di no, ganglixo metastazio, eta hemen metastazio. Eta horren arabera, tumoretian, dixoak, eta txikixagoa esan, dixoa esan, logikulan ez, tratamentu diferentu. Batzutan, niku izaten da, gauza bateaz, eta ez batzutan hiru. Eta arazu, ez di tumore txikixak. Tumore txikixak, normalun, tratamentu konservadore bateaz, esan da egun olaintzen, ez da tratamentu konservadorik kanzerrin, baina konservadoria, ez da espaino, lortu egin osatzi, eta gainetik, morbilidad, eragozpen handi bat. Ez honintzat, gero kusiko gozen. Problemiri tumore aurreratu, tumore handixe. Bat, tumore handixe osatzen, bertxago da. Zoritxaz, kaso zen ez zen. Eta gainetik, eragozpen handi bat. Ez honintzat. Eta laringin, urte askotan, ondala otomarrete arte, horrek tumore aurreratu, T1 eta T4, geukan, tratamentu bakarra zen, laringektomion zu, laringikentzi, zirurgixen, eta gero gainetikoa lazerra eterak emot. Horrek geukan, eragin ez duzu nintzen. Bego zer eragin ez duzu. Baina, azkaneko otamar urtin garaturi beste tratamentu batzu. Eta ari, deitzen gakoe, laringi mantentzeko tratamentu. Hau da, zaiatzen gaz, tumore aurreratutan laringi mantentzen. Beti ez da posible. Hau laringi jatu da. Batzutan, jazaret, aziratik proponitu edo laringi osukentzi, oso aurreratu den. Baina beste kaso batzutan, T1 da T4 batu, lehen, ondara otomarute, eta ozturte, laringi kentzizena, gaur ondakau, ero zirugia partzialak, kanputik genjaku, ero teknikak edu laser bidez genjaku, eta batez gaur egun kimio eta radioterapia. Ondala, gero guztu zehatxik, ondala hogei eta urte arte, laringio kanzerra diskarcinas epidermoides, behan ez terko histologik sin quimioresistentes, sin. Baina, eta bat zebera guztu den, holan izan da, hori bero txogu. Bueno, hausera gaur egunak hauen arsenal terapeutiko guzti, laringio kanzer bat tratateko. Tratamentu guztietan garrea bokera egin. Dan, ez bakarri zirugixin, batzuen ez da. Eta zirugixinen eta laringektomi oso baten alboko ondorixu zein. Bakateko zezu, imagina baina, bueno. Haude, laringe bat oso tumor handixaz, oso handixe, haude telau bat, dutzau laringi, hausera bat, hauskorda bat, alde batzeku, hausera. Banda, hausera epiglotizen, da horiak krakei. Bueno, kenduro, eta kendute gero, ondorixu zen, ondorixu zuru, betirako, trakeostoma bat, zikatrizet, itxena da, eta ahotsa galdu. Ez komunikazioa, era diferenti komunikatzen da. Baina ahotsa bai galtzen duela, ahotsa horitzen dugu. Era bateak gero berbaitzen dago, guaz dago. Baina hausera, alboko ondorixo importantena, laringektomi oso baten gero tumore aurreatu baten. Batzutan, tumori txikixabarani lortzen du, ahozkorda manteniutik netzen du, partzialtik edu larin. Eta horre suponitzen dago ez epitxe ez zuloi, eta hozaren manteniutik. Piskadezkaza baina manteniutik. Eta hori gatzen dara bakarrara, bueno, zikatriz bat, ogotik. Hobetzen duz. Baina, helburu tumore aurreatu, hauxe, hori gendu. Hauxe, gaur egunin, zaiatzen da, telo baten, ez etxi laringetu miozu, albara. Zertako, hauxe lortzeko. Ez zuloi, ez zikatrizi, eta gainetik ahoza manteni. Da hauxera du, gaur egun. Tratamiento alternatibo, zirurgia, potentia. Da hori, zena lortzen du. Teknika kirurgiko garexan ditxartez, lazerra zein di, lazerra erabiltzen du. Lazerra ez da panzea bat, lazerra bisturi bat abakar. Bisturi bat ez da, bisturi sofistikau. Baina batez be, kimio eta radioterapiaz. Hori txiki bisegin lortu geike hauxe. Ez beti. Larogeiko hamarkadan Wolfgang Steiner, otorrino alemana.
Bera uzan izan, aitzindarixe laserra erabiltzen olako tumoretan. Aurretik, Ameriketan da, jak eta beste batzuk, ebili izan ben, baina ebili izan ben tumore txikisa trataten, guztiarra. Baina bera izan zen lehenengoku tumore aurreratu trataten laserraz, T3 eta T4. Lortuan emaitzak, harrigarriak izan zen. Ekusi loen kongresu hori ginean, behatzen dela eta mazurtzikun izar bera izan zen izar da. Ez hori izan, areto bat, ez da izan bat personan egoinena, 2000 personan izte, aretoan dira maret. Genti eskiaetan jarritxe pasillutan, niak horrean beru ez, nik burutara guanan beru, ez mazik. Emon bat, itzari bat, bostor dugu, para. Genti, txaloka, emaitzen dut. Egixera, inok ez dagoela lortu izan, berake, lortu izan da behar, emaitzen. Oso geratzen da. Nire kasun, T bat, bi, T3 sartzen da, baina honek tartexen da T4 eta oso emaitzen da. Eta hau xein buru eta bat. Hau de guzate, eta bantxe deitzen da, mikroskopizun bidez, onda lortez, opi jamare, azu, urdinati, onda lortezkoa. Mikroskopizun bidez eitzen dugu, hau xera laserra, namintxabe joiztu bat, eta dauke, hau de, hazen diburu, da, tubo bat hau ezartu. Eta hautik eitzen da. Eta horren suponi izan bat, aurrera pausko importantu. Ikusteko zelan eitzen da, ditxo horrela idei eitzeko zelan dane auteriki, kaso bat prezentatu. Hau ondara gitxiko, ez da T2 edo. Dauke, misonezko bazan, ezkerreko ahoskordan, danaran, antzerran, tumorara dana, eta eskuman be, dauke tumorra, dauke alderdi bixetan, ahoskorda bixetan. Bat, osu eta besti zati bat, da T2. Eta zelan itxen da lazer. Hau be, itxen da. Ez da itxen. Balantxa. Hau irudixera, hau de, telebiztati eguzten da, zenik ikusi operatu nazela, eguzten dut, hause bakarrik. Eta hause da lazera. Spot, ezen darko nik, mantxin. Eta hori egiten dut, beruaz da, ikusten zuen zelan du, ebaitzen. Ixe odorit ez da, bazutan esatu etxen dabe, artixa batzuen, da koagula egiten du. Eta lantxe guten da, kentzen, gerdik egin. Hausera, eskarroka oskor da guzti, da, amintxo banto, ez da guzti, baina amintxa hori bat ez da. Lantxe guten da, kentzen. Honek, operazio, honek konkretu, otama osgarri minutu direktu. Ez nukitxa dana. Ez atxo bat, idei etxeko zelan etxen duena. Hau tizartuten, eta lantxe guten da, kentzen. Gabe bat etxen dabe, daurrengo honin etxera. Normali, ez da zuen ez da zuen, segun zema eta kentzen duen. Handixo bat egin dut berde, sondiuk iberlau, irulau egun, hori segun, da gero duak paziamentu egin dut, diferente, baina hau kasu konkretuki, urrengo honin etxakoten da, normal jaten, normal tragaten, eta bizitxan, amaitzen. Eta minik ez dut. Eta zelan amaitzen dago operazio. Hala nintxe. Hau gehi, amatxut operazioei, da endoskopixo handira sartzen dugu, da ikusten dugu. Hau xera, ezkerreko hauskordik entura bena, eta eskuman eukan zatixe. Hau da, anestezisten dugu, tubu, zartuta garena, respiradore konektata, ezta? Itxuri, eskazara, baina, zikatrizaren dani ondo behatzen da, ez da hori boten baina, sinistu, egia sinistin biztaz. Ahotza, hombre, ez da normala, baina ahotz, ulertzeko moduko, eta ulergarrixe eta baina, nire esan duena, 1980an, urte man, haunetxek ikerketik, haunetxek gatu bulu, izan zana, aldatu ban honek, goxeta bidatu. Horgintxarte konsiderate zana, laringo kantzera kimioresistente, honek hartu ben, estatu batu eta egin ben, hartu ben, 380 paziente kanzer aurreatu ez. Estadio 3-4. Eta kalde bitxan banatu ben tratamentu. Kalde bat egitzen laringektomiozu, horgintxarte zan, tratamentu estandarra, gehi radiotera bixin. Eta beste taldiai, egin zen kimio lehen. Horgintxarte inoiz gako nago. Inoiz. Eta edo joko gako. Kimio erantzuten batzan, da erantzute, ulertute modun, tumore erdixei baino txikisa guaitx. Hau da, 20 centimetrokan, 10 centimetro baino gexa egitxe. Hoxe zan kimioterapia erantzute.
jarraitzeben radioterapiaz. Eta, lortu izan ben, kasu askotan, osatzen. Kimio eta radio egun. Ez zuloi, ez operazioa ez ikertzi, ez hau zikerinik, ez. Ezbenak erantzuten, etxen gabon laringektomia arrezat. Honetak erazo bat. Horroko pazientik operatu duzenak, zoritxarrez batzu ez da erantzun da opera, inbertxean dugu, gero baldintzak, eskazau bati, operatego, harturabe kimio, harturabe radio, baldintzak izan. Baina, gogortxetako baz, hoxin biko. Eta, honen emaitzak izan zin hau nintzen. Biziraupena, lan, taldi biztetan, biziraupena antzeak usan. Zeo zer, hobi laringektomia zuen. Baina, kimio eta radio mozen pazientiai, euneko 74 kasutan, laringi mantentzen lortu izan den. Hau izan zenen, no. Ez da, batia oso bilantik gaur, dana ekin birrari. Ez, arazu moten. Eta, hamen trampatxo bat edagoan, ze ezbenak erantzuten, etxen gakon zirugixi. Eta horren biziraupena, sartzen zen kimioterapian grupo. Eta ez, zirugixi gakon, hori bat, pi. Batzu gazizin pentsaten, da zehatxik ekusiralez, kimioterapixie efektibu lana, daula lana, zehatxik ez emon, kimio eta radio batea. Eta lehenko kimio eta gero radio eta erantzun, ez erantzun. Zuziro, efektibu lana, kimio eta radio batea emon gero. Hori urte batzu berandu erantzun zen, hori ikusiko ze pasazan hori ez. Baina pasazan izan zen, honek emaitzak ikusitxe, albo batea ziginen ala daten lari dutu emizien. Eta ziginen ala danok, mundu guztin, Ameriketan zer izanik ez du, zolamena, trataten tumore guzti laserraz eta kimio eta radioaz. Eta honek ekarri bat, onura batzuk, hause, eguneko irotalo paziente laringi mantentzi, baina noti eskaz bat ekarri bat. Eta horiko izan, 2006an, hau nixek hartuko urte manen, Hoffmanen zuzen dutak. Hemen aztertu izan ben, hau dutu dutak. Hane bixara berapenak bidea. Hemen zirkuz izan, 2006an urte manen hartu dugu. Gau izan zen, eskandal izan. Aztertu ben, 160.000 paziente, kanzer mota diferente, 160.000 kanzer mota diferente, pazienti, kanzer mota diferentikin, 1000 beratzen de, 2008-etik 2000 garri urte hartu. Estudio multicentrico, multicentrico da multipotente, oso potente. Eta, ondorixo, principala izan zen, kanzer mota guztik, 85, 90 eta 2000 garri urte arte, egan biziraupena hobetu izan. Koloneko kanzerana, estomago kanzerana, pankreasko kanzerana, biriketako kanzerana, bularreko kanzerana, umel togikoleko kanzerana, danena, egan biziraupena hobetu izan, batena izan ezin. Laringeo kanzerana. Laringeo kanzerana biziraupena, 90 urtetik, 2000 urtea, bajan izan, eskaztu izan. Jode, atzea pauzu, bai, laringi mantentzen do, bai, jende hilitxen azun. Lehen baino gisa. Bueno, honek aztertu ben, nahi dan beste aldagai, ekusteko ze pasatezan, zehatxiz pasatezan hori, ze hasieran azizin lotzen, tratamentu aldaketiaz, urpintxarte, laringektomixik izan kimioterapia horritxeaz da lotut. Ezin izan ben ondoriztatu hori. Lehen beste aldagai aztertu ben. Zehatxik, hor, tumor guztitzan da, hor urtitan, TNM diferentezin, ospitzal baten da besti, batez aikatzen eman tebi, derziz emanez, hori nintzat teirure, nintzat laure, homogeneidade falta. Muestrin homogeneidade falta, estadistikak hori oso da, estadistikak berdabe homogeneidadezun bat, eta gero irakurket itxego. Estadistikire dedikana bat guztik, ze pasaten dan. Gero trampazko ingoro, interpretazioin bebai, datutan bebai, zehaz alteratzen duen, asko. Baina hemen pasadezan homogeneidadezun falta, TNM diferenti, eskema kimioterapiko diferenti, ospitzal batzunak kimioterapiko bat, mitxaren bestin bi, baten ziklo bat bestin bi, teknika kirurgio diferenti zerri, eta hor dut ezin izan nire guztu. Baina, intuizinik izan bat, balkan azuz, ikusi horretu. Hau iskat erantzu zen, eta gainetik aldiko, aurreko bat erantzu zen, ametxeztu iso. 2002an, Arlen Forestier
onkologa egin dut. Berdian dut. Oso. Da beran, radioterapia gutrek, hausin gertietin ben. Artuen bosten dute, berotazti bazite, eta 3 taldetan banatu dut tratamendu. Bati radioterapia ditzen talde batei, ez dien, kimio lehenengo, eta radioterapia, eta gero, radioterapia, lehenengo ziro berezkemi, eta beste batzuei, erantzuzen lehenengo gabe. Kimio eta radio batean. Eta ze pasea izan zen, bizira aukena, kimio eta radio montago talde bisetan, bizira aukena ez. Antzeak uzan da, bai? Kimio montago talde bisetan, bizira aukena antzeak uzan, baina, laringi mantentzi, kimio eta radio batean monda, 100% Zalantza, kimio eta radio bertu. Eta gainetik, bizira aukena be, zoze, hobetu izan. Bueno, honea ez ja, azein, eskate tranquilizatu. Eta gaur egun ezkin nire, kimio moten da, triplete bateaz, triplete ditzen gako, kimioterapiko diferenti, 3 ziklo oso tratamentuko ditu. Eta horrein dantzute matzak moten da, kimio eta radio. Eta hoxera gaur egun tratamentu, ebitateko ero zainezteko, laringektomi, osu, operetu. Ordutik aurrea, azkanengoko notu dizi. Zirugia robotiko. Zirugisi, lazertik bazera bat, hasi demartxan zirugia robotiko. Da Vinci. Hau bat ematek entzun dugu. Honek aparatu guten ban, gramankulu guten ban, kostatak operaten. Eta gure eremu, gure espezialedain, azikazio zeitzen, baina ez da marixo, ondio. Teknologisi hobetu inberde, ze autizatu, postai operatu handi zartzen di. Eta menetxen di, laparoskopi mor. Eta hori posible da etxen robotaz. Baina, amendi, hau atauket tamatxak, tamain ezin dut gauz asko zartu. Orduan, garatu ninkora hobetu teknologisi, gu Da Vinci operateko. Baina etorkizune amendi zetatu, zirugisa. Eta Da Vinci ze onura oke, robotaz etxen da. Orduan, ez da daik. Buke, pulso, honen aukitxe ere, eskapagau, baina robotak ez dago. Eta gainetik, Rice, izenak, niekin egin, Rice. Eta nik maniobri nek eroze, maniobra opera nire limitu hause, hause, baina horrek ez horrek, irudien gutetzak, berak atxarrai, punta eta ez da. Gainetik irudimenzioen etxan eguzten da, zemat eta hobeto guzio hobeto behar. Dana dala. Hau ez da panazea, hau da, etorkizun etorriko lan abiskat nire eremu. Urologizan bara, baina etorri nire. Eta, kimioterapizan bai. Kimioterapizan hau bara realidad. Biz terapia molekularra. Etuximab, hau de antikorpus monoklonal. Eta honek itxin da bena da, zelula handan, rezeptore bat blokea. Eta zailizten dabe, egitaten dau, zelula tumoralan proliferazioen. Eta zen diferentizia hauke kimioterapiko tradizionalak toksikotasun bitxina. Asko bitxina. Hau biharren lerroko tratamentu konsiderat izan ontsi arte, baina on momentu beureren dugunak duketen, otorriko kantzeretan, ja lehenengoko lerroko tratamentu bat konsiderat. Eta hori, dekosta salamentxe ikerketan, lauden pazientei aztertu ben, buruko eta lepoko kantzeraz, da kintzen tetuximab, antikorpus eta radioterapia. Eta zuen, emaiz bardinak kimioterapiko tradizionalak etxezin. Baina, toxikotasun asko txinixabaz. Kimioterapizien toxikotasune, esaten da nire laringito bizin, operatik ez zulutela, Quimioterapias askotan lehenengo ondo izan zen, itxen. Hor kardiotoxizidad. Eta diagnostizaz sepsis bat etxen da, eta shock septibo bat azkin etxen. Esan, egin dan gortuz dindaukela quimioterapia, bai. Tratamiento potenti dela, zirugisi potenti dela, bai. Eta dakarlako, esplorazio berokilek, bai, quimioterapia, bai. Bueno, hau izan da, terapia molekular, eta ontxe, eta saiakera ondion, ez da saiakera klinikun daz, immunoterapia. Baina horretik ja, tumore rekurentik eta metastazizak tratatuko. Ontxeak metastazizak, iok ez da nahi izan jakine, ikerlasak metastazizak nixen. Ze, nahi amezte urte, metastazizak ikertzen, eta koia. Baina hon bai, hona zili metastazizak inesatzen da ondo. Eta ikertzen da, immunoterapizit, bat ez gauza. Amaitzeko, hauxera gaur egundan, eskema terapeutikula laringo kantzerrea aurreatu dakauena. Bat, alde batetik,
laringektomisi, ezinbesteko lanin, derrigorra lanin, eta besti, kasu askotan, gero eta xauatan, laringi mantentzen. Eta zelan, tratamentu kirurgikoaz, laserran bidez, edo batez be, tratamiento kimio-radioterapia, gehi terapia molekular. Amaitzeko, ella bat zen, hone papertxu, diz, laringektomi oso, pazienti bat ezazenak, askotan, maiganin, konsulta sartzen izan. Eta askorek, berbigatu dabe. Batzuk zelan berbatzen dabe. Batzuk esofaguaz, beste batzuk laringofono bateaz, beste batzuk egin duztuen behin, batzuek protezi batek itxitzaute, lortzen dabe berbatzen zozen. Baina beste batzuk ezin izatu da, eta konsulta sartzen ziren bat, zertzen izan honetxe papertxu bat, denak eskakin, izukin, eta almen be, aurreapenak egon di, batzuk ja, tabletak entetzen dit, azkan urtean esparo lortu izan be biziraupena asko luzatzik, bai lortu izan du laringi mantentzi, kaso askotan. Urrengoko urtetan, erronk izan gora, biziraupena luzetzi, erronka potentire, baina epek ertain motzin izan gora dana laringi mantentzi. Eta inok ez birrixati hone paperak gure maikanin gexalagat. Horretxea seguraz nahiz bihar. Ezkerrik asko. Eskerrik asko. Mario momentu da salbarago amizkin. Betiko latxeik alderantzako tartu bat egiko. Así que, nagorek egiko duke, nire hemen alderatxo behin, esku hartzatik. Bat auke, galdera. Este galderi. Bale bingo hori, eskerrak ez duxateatxik, eta ez duxatek jarretxatxik, kasuna nolazut kontzeko, eta, bueno, hori bat. Eta gero baztez be, ekinek izateko zezasun modu, amar bioz izare baiei, antxe ekini lortu arte zehozeko kontzit, ez herrian noten. Baina, bueno, hori lehenoko lagata. Nire izuno bizkaz ere, burutez ere, bizotzai, zegoenan, ikutu barrun sartu nahiak, barai notizionak emoten dizienik, ekinek pozarri zien. Baina, zeuria barrun persona bat erazpeni maiganin, operateko, beran bizitze zeure hori eskutan. Zeuzaz, jangoiku, orduntxe, erozeo ezase. Eta horrek zertzuke eragindak zeuen barrun, zeuen burun, zeuen bizotzi. Ezabetaz duen persona batei, ez da zerinik eta hinen bizaz eskun dakazuen hori. Bai, bueno, gogoratu izatute, gauza honak galdere batea lagarta, ez da. Baina, zeranik ipintzezu hor, zari zaintzezu hori, zari jarratzezu oztabek barrio. Ze paet ipintzezu zeuen burun alimentu itxeko, uteko. Ulertu da zuzta? Bai, ez. Eta potenzi. A ver, egixeran ara, batzutan zuritxaren dutuz. Batzutan zuritxarez, oso azte. Notizia txarra moteko, zelan hori, ez da igazten. Zira, hori esperientzik gara guzti zurizkat, baina batez be, a ver, hori ez diete frankizin, mundu guzti guretzen da. Claro, ez du gutxen. Matxun gautu, beti gutxen du, beti dut da, zehose etxeko. Beti gutxen du, hombre, batzutan, ez da isen ez da. Baina beti gitxen ezin geke lagundu, ero, en fin, beti gike. Zehose, harintzeko nire sufrimientu dana da. Eta notizaz txarrak, anekdota konta gotzuet. Gabon egun baten. Etorri gazan, bikote bat, eta behozix hartute guan, gizona zan gaxu, iruro ikusteko etako ero, eta jasko neuka, dana, diagnostikut, eta sartu zin, jarri konsultan, handizute gizona, eta esan zen, bueno, gabon egun, eta kontestu egin txarrago. Eta, zer da torritu zute, bueno, garazu tumore bat. Da tumore txarra, baina konpondu egin. Da pixapa, bueno.
Baina, ja esazu, ez da egonetxik ez da zuretzen. Esan dute, tumori txarra da, oza, zerixu. Claro, duzia txarra zozera egun bizu, piskate dugu nago. Eta bisak ehalantxen behit eta, bueno, odertu. Orduen ikusinean, ez egon zenen dago ertzen. Esan etzen, kantzer bat agazu, batei ondeza da bezin jarrez. Baina ez egon bezin bai. Ze ulertu ingurdo, eta urti dago pazienti ulertu ingurdo, zer dakarren, batez be. Ze bera erabakizan hartu gora hori, bera txikinok ezen jogora bat egin inok ez para, ezen jogora, hori juntatu lako bero, gana en fin, ulertzen duzta, baina ulertzen bara gozak, pazientiaz dekotratu. Bera izpekatzen zau, da asko. Ni hartzen hau jentik, askotan zelan hartzen dizen gauzak eta hori, eta personan ulertzen du, zelan dizen gauzak, askotan. Balientio gara, eta durtixo bat baite, danetan, ez da, baina, hoxe pasazten. Da batek bera, da beste hori. Eta gero tratamentu pila onda ondo gugakon. Pasaren dara, kantzerra taukeen gauza bat. Eta da, euskera zelan da, incertidumbre. Rebezi etorretan bagoetxein paziente bat, aurreko honetan, normalara ez loetxe. Arduri, ze hauten gora, esplorazioin, zoziko ez da, ezkainen izauten gora. Da, hortxe zirkun zartzen. Ikusten do bez, hortxe zartzen dire. Eta bauke hortxe da incertidumbre. Ze, klaro, askoak batzen, bizitxe da, eta jokatzen ez da. Eta, bueno, lantxe dira faltan du. Da guri zer egin dakarren, bueno, gutxi profesionala, eta, bueno, aldo honik eta ongetuen etxen du gauzak, eta, bueno, Gotxa ja hori ja gauza oso personala da, harremana pazientu batzu egin. Ez da, erantzun dutzen. Hau, bizkat, gauza ilusioa fungetxa ez, bizkat, zartzen abizte gauza batzuta. Ezkarrik asko galderia txike ba, galderak etxau bat. Hau, pagatzalde etxe barroke. Bueno, galder nik egun hemen seguramente gazen guztik egon gendukena. Zemat urte tardako zue hori gaxui eliminaten. Ze onkogena estrenako aizla benin. Ez da benemon 10 urte eta gaxu osatu dugu. Da ikuste hot, adelantu gitzezue, soreto lari jezazune. Baina beste gaxo batzuk eliminaten da jenti, bueno, oso vertiginosamente, ez da. Zemat, tardako hori, zeu ikustezu, zeu ikuste itxik hori, ametio plazo eliminako, gala, oza, penicilinik ejemplo baten, infezin txanda baten eliminada morren, osea, holako komuna, bueno, hori bat. Lego bateratzen horretzek gero besteran, duritxen azta. Onkogenak ez dira zuen, onkogena da noten gauz. Ara zure, lehen zan duten aurretzen da sistemi, konponketa sistemi. Konpontzen da bena, antxera zuen, eta bi, danik eta onkologo eminentiena mundu da, katalan bat, jarretxen da bena, Nova Yorken, Memoria Sloan Kettering Center. Danik eta zentro onkologiko onena mundutik. Houston da Anderson adbaitxe zena ez gaur egun, Anderson Houston gaindiutera baino delar, horretxen memoria. Eta katalana da. Departamentoak dituten daun kristona. Eta horrek, esan ban, artikulu bat eroen esan ban, bizitxira mitxakin kantzerra da. Zelula bizipatan mitxakin kantzerra da. Ze mutazioak dioten di. Mutazioak eten gaberaz dut. Eragin eukiero kantzerra diotu gozea. Ordu, hoxea, bizitxin tributu. Eta, arrisku faktore bat kantzerra bitxeko, tabaku bai, alkola bai. Eta edari. Lehen jentik itxea etxezan kantzerraz. Baina lehen perro jokteaz neumoni bateaz etxezan. Ero apendizitiz bateaz etxezan. Eta inorezan aiaten da hori urtea. Zenbaten da, gexa bixi, probabilidade handixak kantzer baten utxeko. Zelula bixi bat, honek ez da behar material inorganik bat. Baina, eta organiku, zelula batek, bixi, bizitxera mitzaten, zoitxaz kantzera. Gauzire, Alixalik ela, claro, hemen ja hasi manipulazio genetiko detekta, por biopsia likida eta horrek ja badatuz,
detekta kantzerra sortu aurretik. Zu bakazu karga genetiko bat, konkretu, hori gena aldatzi, baina ondio ez gauzazi. Eta hori oso duzak mara. No, nahiko du, pesimisteza, ez? Kantzerra, bixi bai, osatu izate honik, osatu, hombre, horrezen nahi duzan ez tala osatu? Bai, ez osatzen duz, hori urten dut, kantzera asko osatu deraz. Gauza bat osatu baina, kentzi, desagertzi, ez da. Bizitxera mitxartin kantzera da. Kantzera osatzen duz, klar osatzen duzena. Eta kantzera beti osatzeko hartu berde, fase txikixeranin osatu eke, handixeranin ja bizitxe osatu eke, batzu osatzen di, klar osatzen duguna kantzera. Baina, kantzera desagertu, osatu. Bueno, bestire, tratamientu gora beran. Ezazu tratamientu, osea, bueno, kimioterapia, farmakule, radioterapia, radiazioi, zirufixe, ezazu hori immunoterapia. Eta nire galderire, kontemplatezu hondiek baratxe, osea, a medio plazo ero, hori genoman jakegune den, editatzen den, horrek Jennifer Doudnak eta enjaben hori kortaipega, hori zelulak gasuk, era horreta osatu. Hori gaxu, osea... Denean kremaieri konpondu. Denean kremaieri konpondu. Hori, hortxertan. En dos palabras. Ikerketi hotixen dator, baina ikerketi luzeko gura. Osea, azken finein hori proteinak eta denak... Ez que Estados Unidos emetzatu luz berde mutzela horrei proiektua ia gobernun partetik. Eta ia hemen ba zeuek. Hola hori ikerketak martxan, asko da. Pasan danara, hori ez da izan, hori lezu izan dira. Denak aldatzite, ez da gauza, batez be, kremaieri konpontzi, denean kremaieri, ez? Hori, adrenatina, hortxera, eta modifikatzi, genetiki, bueno, ez da pesimizti, realistik. Ez da nahi hori lan, nahi izan nahi koño, bazen itxen duz, Bai, tratamentutan, berbezu, kimio, radio, eta bueno, ondorixuk, nahi zen, fleko lagaten da, eta zein jan inbasibu hau, kimio, radio, ero bisak batea. Dana da, bata lokalki, radioterapia adibidez, dosi radikalak emolik izena gure lekundiz, irui krei, lan zen dizinako unidadia, zenta krei, radioa sorbitun dana da. Kampo guten da, kotaten, ezin gehiken medulan emon, irui krei, otamarze zinoi, ze paralitiko gatzeza, zikatu txenda medu. Gotzen zu, ondo bizitaka, na? Da, kimiok zer esan ez, kimiok ez da hori eitzen leko parteli, radioterapia amen emotezu, opera amen etxezu, baina kimiok gortu duztin, gibeleko zeluletan eta atzoskoleko zeluletan. Horretxe bat, terapia molekularra, hori hau lan ez, gatza hau lan ez, oseketasun bitxea hori. Ondorizu zeinak inbazioa danak, etxakien berane neurrizan. Eta, baina, klaro, gaixotasun ere oso hartu gure. Ez da galdera bat? Kezkadutela nazu ezasunin bizkaixi da lagundutik eta incidentisa altuenetako dauken lan egen eta ia baja behin jala pizkat. Horren arrazoirin hipotesisik edo bakazu? Ez. Ez da ikerketa poblazional bat, nitatxen ibintzat, eta para Eusko Jaurlaritzako registro de tumor, hori, kantzera registro hori, baina estudio poblazional bat jakitxo ezaitxe pasaten da hori ez da. Supongo xagora da, lotute gara tabakizmoaz. Tabakuaz, ez be. Tabakuaz zuen ez da, ezkerraldi, binixi de bai, hori, osaskura, dizinoi, filorrete, lanera gineak arre. Hortio julik ez, duguna, baina, bueno, baina ez da, poblazionari, da exitan. Pasaren danara ez da dutena, zeigarren tumorea dutena da ez da, kolonekun beste guen da hortxatxik, kolonekun etxen dit pribaduk eta bestik eta asko horretagoa da, eta asko geixagoa ez da, ez da. Beste galdera bat dago.
Niri gustatuko litzaidake nola parte hartzen duen pazientearen arima, gero beren osaketan eta beren, gero on hartzea tratamenduan. Pazientearen? Arima. Arima? Bai. Animu. Animu. Arima. Arima. Bueno, zoin animu, ze importanti da. Oso importanti. Oso importanti da, ze batez beko animatek gatxo. Eta, gutzat oso importanti da, benetan, ze batzutan, ez pintzaren, batzutan dori gorretxen asku, Eta, bera, paziente bat guztu. Animuaz da, jarraz da olako, horrek goan ematen gatxo. Eta goan ematen gatxo bai, zegitxo bantzetik eta ez da. Hau, zirujano oso eminente batek, bate mantxik gorza batek, hau, jaukan milak azu, jarretiraten. Kantzerra eta gaixotasunetara hauskan etxinua. Zuk hauskan etxeike, payaso, da, ez pixkate, hori. Ero, hauskan etxeike, plastaratxoa, Ero hauskan etxeike korpo-arkoen da, hauskan etxeike hauskan. Hoxe da, animute, hoxe ez. Orduan zelan etxemen gauzak. Personan animu oso importante, oso, bat dugu animatik atxurako, eta oso importante. Zelan, aparte, oso importante. Bastante. Bueno, nik beste galdera batakat, eta nimentzat galdera oso simpli dela. Baina... Gatxera di horrek, Ez, baina, seguro zet, inoizuntek zertzen gora. Hasieran komenta izun, kantzar batzuk, arrunta badi, eta beste batzuk, rarua badi edo kitxo baten ikusten di. Nire galderi ere zehatxik. Zer gala eta kantzar batzuk diain pilo bat ikusten ditu ez datzuk apenas. Zelula kopura txik. Ez da zelulak, ez izela baina aldakorrak. Hortzezu, iztu gurinetago zelulak, bat ez daz faktore, kanpoko faktorik eragilik. A ber, gure kantzerratik, kantzerratak garde, zelulak, niveloko zelula diferentiti, gultzerreguneku, azaleku, eta gure kantzerratik, barruko azaleko kantzerra, kanpoko azalako azerran, kantzerran eragile importantina zein. Eskuixe. Eta barruko kantzerrana, barruko azala, honek eguziko zen tumora guztetik, barruko azala, mukosi, zein de, tabaku. Tabaku, claro, diztu gurin eta partida ez taiatu. Orduan, da gaina, beraz, euda zelulape, beste tipo bati, di glandularra, tumorik horretxatxik ez di, honetik karzinaz epidermorik ez ditzen dago. Eta, hoxe bezan duten, eunde berrota marmuta kanzer diferentez. Horretxatxiti hain gatxe kanzerra osatzen dut. Danatiz diferenti. Batentzago balixoa, kimiotipo bat, bestintzago ez da balixoa. Eta batentzago radioterapia, ez da, campos opuestos paralelos, ez da izelako diferentiti. Da, erat diferenti bat. Eta batzu zertxete zen arrunta eta hori, batzu mutazioa oso gatxago da. Tumore glandularrak, adibidez pankreasku, ero iztuguin eta gute, niko arrarotik horretxatxe. Claro. En cambio, beste afekzioi batzutago erreza bati, adibidez, pankreasko zelula, bazixaten di eta diabetesa sortzen da. Nahi esan, zelulak era diferenti konportamen zela, zelula diferenti zela, dana eta nukleo bat, membrana bat eta mitokondria batzu, baina diferenti. Zelula hori, baina bera, eunera diferenti. Zelulez, zelulera, zelutin. Baina beran kanbizu eta tejido diferentiti, eta horretxatxi batzu. Lakorra bati, beste batzu goria bati, eta gero kanpoko eragin, ez du gurietan ez da kanpoko eragin. Ez da erixan da bat, eta kanpun. Ontxe eraginak ezazun, horretxe lotute, zen neurritxan eragin genetiko bat batek aldaue sortu kantzerra? Ez da euskirik, ez da tabakoik, ez da alkoholik? Bai, ze gauza bat da, hereditazio izaten da ez di genetiko. Genak itxen dire da, hori. Da, genak proteinak. Eta da, espresak, osea, manifestat, esan da dugu, bera gena. Gau, nik, eukineke heredata gen batzu, protonko gen batzu, onkogen karga, onkogenetiko bat eukineke, baina bizitza guztien espresare, da segure eukibizan, kantzera. Kantzera sortzen da, hori, era batea bestea mutaten azten bara. Horiek beti hortxe. Ez esan guztu, danutak hau, onkogenak eta onkogenak. Zona gazaren mundure.
Bizitzik, eta 4.000 milioi dauke lograk, 4.000 bizitzik, ian uste zelula bat, hemen mundun, zelula bat, milioi urtetan zelan ez da dutuko zeluli, zelan ez da mutatu, milioi urtetan, danokako dutazio. Gau ziren, espresati, eta kanpoko eraginik askotan itxen dabena hori, espresati nahi duzan, volkana ebazti, erupzioen, faktore mutagenu, eraginan segarret, eta bat, hor bat, beste batzuk, egia zinoi, eta bat. Dakau karrera genetiko bat, baina batzuek ez da espresatzen, da ez da batzuek. Da gero, betaz, kantzer hereditasupe baraz, kartzinoa medular notiko diztuko batzuk, eta hereditasupe baraz. Baina ez da gauza bat bine, hereditasu eta genetiko, za? Eskerrik asko. Galdera gixo barik bakau. Bueno, eskerrik asko, txalo...